udare eta hauntz gazta txigorkia estiarekin. Zekale ogia aukeratu duzu, Zegatik zekale ogia? Bueno, zekaliek sabore gehiago dauke, pixkat ogi fuerte hori zentzen da, azidez punto pixka gehiago badauke. Orduan oso ondo etortzea, hola, gazta pixkat fuerte baldin bada, nik uste kontraste hona iteula. Bai, bere personalia dauke. Hemen, bota dizkiot, eskaian osto batzuk. Bai. Piperbeltz, pixkat. Gatzik ez dio botako, ze azkenean hauntz gaztak eta desente dauka. Eta hau labera doa, 4 minutu. 4 minutu, hau pixkat txigortu zaigu, eta nik honi, esan duzuna, esti pixkat gehituko diogu, eta gure gaurko bigarren arrozeta, ina, izango zen. Holan, esti pixkat, holan tanta batzuk. Zer itxura. Eta, bueno, hau... Ederra. Bueno, hemen daukazue, gure gaurko bigarrena udare, hauntz gazta, eta hauntz gazta txigorki, bai txigorkia, noski, estiarekin. Gure gaurko bigarren... Itxura erra dauke. Bai.